Gu guztiok izango gerala protagonista gaurko honetan, danon implikazioa eskatzen duan egun bat da eta gerora ere eskatuko diguna, eta nik uste garrantzitsua dan egun bat badaukagula aurretik. Osegatik ez dugu itxen euskal zaletasuna eta kulturzaletasuna bultzatzeko proiektu bat Elgoibarren, ez? Garrantzitsua izango dalako euskararen erabileran eta euskal zaleak ere bai indartzeko. Elgoibarko Zaharrean 2013an egindako topaketa batzuk, diagnosia bat azkenengo 20 urteakotako bidea aztertuz, hausnartuz, konturatu ginean, Elgoibarren euskal kulturan eta euskal gintzan jente desente zegoela. Jente asko zegoela bilduta hor. Arazoa, hor diagnosia hortan azaltzen arazoa, beraien arteko harreman ero loturak itxi zegoela. Eta aldi berean, koordinaziorik gabekoa. Hau da, herri ikuspunturik esan azaltzen. Baina gu proposatu nahi genizuena zen egingo dugu autokontzientzia ariketa bat, bakoitzak berea eta elkarrekin ere bai. Orain arte egin duguna ikusi eta nahikoa ote den elkarrekin baloratzeko, eta nahikoa ez bada aurrerantzean aurrera begira zer egin genezake. Gaur Elgoibarrera etorri gara Azpeitiko gure kultur eredua azaltzera, izan ere kultur mahai bat dugu, bertan herri eragileek, herriko sortzaileek, udalak berak, langileek parte hartzen dugu, eta gure udal politiken motorra edo bide erakuslea kultur mahaia da. Eta gaurkoan azaldu nahi genizuen posible dela horrela funtzionatzen duen kultur eredu bat. 2006tik egin ahal izan dugu elkarlan eredu horren bitartez, bilakaera eder bat, ez? Hasita kultur mahaia sortzetik, bertan ondoren bere tresna izan den kulturaz kooperatiba, San Agustin kulturgunea geure egitetik eta horre proiektu bat martxan jartzetik, ondoren Zorazo antzokiari ere bizia ematetik, eta azkenean gaur egun esku hartan dugun Dinamoa sormengunaren proiektu berriarekin. Elgoibarko kulturaren espresioa oso ugaria da, eta maila handikoa. Hala ere, beste alor batzuen aldian, kulturak ez du halako aintzatespena. Alegia, Elgoibar ezagutzen da bere industriagatik nolabait esan. Baita ere komertzioagatik, baina batez ere industria. Eta konturatu naiz, ugaritasuna espresioan eta kalidadea kulturekintzetan, hasi behar litzakeela koordinazio gradu handiago batekin. Elkar ez dute oso ondo ezagutzen sortzaileek, elkarteek, erakundeek, herriko egituretan lan egiten duten jendeak, ez du batak bestearen berri egokia eta falta da halako artikulazio edo sinkronizazio edo esan dezagun bateratze, asmoen bateratze ahalegin bat. Hori da pixka bat 38 entrevista egin eta hilabete hauetan jaso dudan impresio nagusia. Lehenengo tailer honen helburua izango dana da, eskutan asko daukazuen diagnosi hortan 12 ondorio zerrendatzeria, egin lan guzti hortan 12 ondorio edo atera dira. Gure helburua litzake 12 ondorio horietan 4 jeistea, bai? Zer 4 ondoriokin hasi beharko genuke lanean.
Bueno, ni gaur etorri naiz, batez ere interesantia iruditzen jatalako hausnartzean ere inguruko pertsonaekin, ez? Elgoibarren, euskaltzaliok, kulturzaliok zertan gabizen, ez? Ze hori da gaur asko landu egun gauza bat ere, Elgoibarren gauza asko itzen diala, jende asko mugitzen da, baina ematen du bakoitza bere kontura mugitzen nahi gerala. Eta orduan, gaur oso importantia iruditzen jatan ni gazte bezala ere ona etortzia, pixkat ikustera, esatera, zertan gabiz, zertan dabil jendia, eta nik ere zer raporta neike hor, ez? Elgoibarren azkenen finean danak ezauten gera. Baina taldeka ibili gerala tarde ezberdinak, herri desberdinak, moltza guztietako jendeia, aberatsa. Eta ondo iruditzen jata, holako desberdinak izatia, bakoitza jartzen duelako bere arloan, aldakan pentsamentuak eta ondo. Oso garbi daukat, Elgoibarren zera entitate ezberdinetako jendia elkar gehiago ezagutzea, eta gure dinamika ezberdinak hobeto aprobetxatzea. Jende asko dago ardura igualakin edo preokupazio igualakin nahi dauana hori pixkat Elgoibarren euskeran gaitxik, euskal gintzan gaitxik eta kultur gintzan gaitxik egin. Balio izan digula benetan ikusteko leku desberdinetatik gatoz, baina gauza batzuk argi dauzkagu berdini nahi ditugula edo berdin ikusten ditugula eta hori importantia da. Eta nik uste dut, guzti hau konstruktiboa izango dela nolabait jarraibide bat, ero jarraitzeko horri bat, pauta batzuk idazteko, eta gero geratuko da, guzti honi jarraipena emango dion estruktura bat, ero pertsona batzuk, ero baliabide batzuk, jartzia, ez? Baina bintzat, herrikuen artean gogoeta hobitia, gure hizkuntza den euskera maila hobetzeko, eta kultura kontsumoa eta kultura kontsumoa gure euskalduntasuna hobetzeko lagunduko duan guzti hau oso baliagarri izango da. Nik pozik sentitzen naiz hau abia puntu bat bada beste gauza asko egiteko, ez? Osea, nik ez dazkat pertsona, nik nire burua bakarrikan ordezkatzen dut hemen, eta nik nahikoa dakat pentsatzea hau abia puntu bat dela eta hemendik aurrera datorren asko sobea izango dela. Horrekin nahikoa dakat. Vida agora está na luz, alguém me